aitean basarrikoa, amakalekua, baina tokatu zaigu erdaldunakin erremana izatia, eta beti, kara, errestasuna izan dugu erderazitia. Danak, neskak eta mutilak, hemen zentruan, danak erderaz, danak. Eta etxean euskaraz, eta endo. Eta, jo, eta nahi artean erderaz. Karo, eskolatik atazen, mundu erdaldun batean, ibiltzen ginen orduan, anai artean, anai arabak erderaz, horrek ondo funtzionatzen zuen. Bosso sei zenide, eta ben artean erderaz, gurasoekin euskeraz. Eta dana funtzionatzen zuen oso ondo. Amak euskeraz galdetuta erderaz erantzun, da segi. Nire gurasoak beti, ba, izketaritxe zuen euskeraz. Eta gu, esaten ginen, erderaz dana. Hemen euskera basarretan bakarrik. Erdera zion gailenduta euskaldunak kalian. Gehienak euskaldunak. Baina euskeraz aitak eta mahak ginetik basarretarra ebetik kaxero. Kaxero eta euskeraz egiten bezun kaxero zinean. Eta beak dana erderaz. Igual, zubitakoak itxezuen, porque zubitan bai zunaz kaseraz da, gainea, bai, komo gu ginean ez dakiz zer, ez, nora, erderaz bazekigun. Erdera izat ikustezan oso normal, non? Bai, basarretar batzu, pixka despreziatuak, los pellos, askotan, erderaz ere oso ondo gie ez, baina minoria bat. Gaztiak eta erderaz itxeko txura basarritan, pues, pizkat izan duzan. Claro, dana kastellanoa zean, kastellanoa zean da. Etxean tokatzen zean, atxean jonda, pemezo motxoken, kan, jote zean burun, kan. O dios, batzak izan dana. Ezan zean, etxean euskeraz, kanpo nabain latin ezaitu. Bueno, hasi ginean, anai arrebakin erderaz, eta etxean erderaz. Nire atxak izan zuen, zea bat, lutsa bat, etxiontan ez dezute jango, euskeraz espaldima zute egin. Eta erderaz itxe zuenak, ungero etorri da buelta, etorri zan kanpoko jendean lanazeolako, eta danak, baino, bakoitza bere hizkuntza ekartzeu. Eta hor du nazizian, ja, edadian, helduta eta aurrak izateko eta ikastola sortu zanean da, hemen euskerai heldui hartzaio eta gu euskaldunagea eta aurrai euskeraz jakutsi gehiago. Eta etzakitenak aitak eta lehen burle itezutenak geho behar euskera erabiltzen azizian. Hemen guazianak. Eta gero ja eskondu eta umiak ezea eta esan un, bueno, ba, como los indios hazi inbiarko nahiz euskeraz itzen. Nikola, hogeita hiru lau urteken hola pixkat esnatzen hazi nintzen pixkat politikoki eta euskerare bai eta bar. Eta geho ikastola ere belarretan jo sartu eta ibili nintzen eta sortzaldetako naiz. Lehenbiziko momentua guk hasi ginen. Euskera jakin gabe baina. Bueno, jakin bai. Bueno, bai, ulertu dana. Hori dudik gabe, baina, klaro, gaut bat da ulertzea eta bestea, da hitzitea, ongi hitzitea. Semiak jundia ikastolan. Gu ikastolan partaide izan dugea, hemen da ikastola landa berri, baina hoi gu sortu gendu. Euskara oso importantia da. Niretzat, alabak eta semiak eta bilobak eta danak euskara, danak ikastola eta bai. Oso importantia da bain. Bai, bai, bai. Guain ez dakin hundi, baina euskalduna bastante badu, lasarten, Badu bastante. Nik kalian aitzet. Esartu izan da, erdealduna asko dola. Baina ze aldaketa indun, izan da, pistona. Pistona izan da, netzako ginepik.